Horrengo honetan diraken e, delta potentziala aztertuko dugu. Da, daukagu, hau ere, da beste energia potentzialen beste idealizazioa. Ze dauka amplitude handi e, bat infinito lanz, edo minus infinito lanz doana puntu batean, e, beste puntuetan zero dugu. Bai, beraz dago, kontzentro guta puntu batean. Adibidez, beraz, adiraz, adirazpen bat, olako bat izan daitek. Vx, berdin, ba, minus alfa delta x. Hau dugu tiraken tiraken delta bat, e, x x 0 zeroan zentratuta, eta alfa hau izan hori zateke, loateko, ba, indarra, ez, energia potentzialen amplitudea, edo olako hau bat izan daiteke. Eta hemen txekasunetan aukeratu dugu negatibo izatea. Ze aukeratu du ezakegu baita positibo izatea. Eh? Ezan beste aukera bat. Vx alfa delta x. Zer esanik ez, kasu honetan daukagu x berin 0an zentratuta, baina egon daiteke beste puntu batean zentratuta. Oda, horren energia potentzialaren, ba, horren irudia edo, ba, alako gauza bat izan daiteke. Hementxe dugu x, hementxe dugu energia potentziala, kasu honetan daukagu dana zentratuta, esan dugun bezala zentratuta dana eta hau menos infinitu arantz joango litzateke, ba, puntu batean. Orduan, klasikoki nolako e, igidura espero genezakeen hemen, berriro, segun eta zein den energia. Bueno, morrenengo azken finean hemen txeda ukaguna energia deiaken delta potentziala, kasunetan negatiboa dana, da putzuren e, limite bat, non bere zabalera, ba, oso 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 estua den, kasunetan zerorantz orantzti joan, eta hori bai bere amplitudea, V0, minus infinito lan. oso oso sakona eta oso estua. Alako ereduak, ba, erabide ditezke, zer esan ekes, ez dira ereduak, dira, bueno, urbelketak, urbelketa simple bat. E, energia potentzial batzuk, ba, adirazteko erabikareak izan daitezkenak. Adibidez, ba, nukleo batean daukagun energia potentzial bat adirazteko. ba, ba, baterako erabilkari izan ditek ez, esanik ez, urbilketa baino ez dugu, baina bueno, daukagu behintzat horren eredu bat e, izan dezakegu. E, beste kasu honetan, on, diraken eta positiboa den, barrera bat izan genezaken, baina barrera baten limitea, berriro. Honen zabaleran nulua beraz oso dugun eta amplitudea hori bai infinitua. Beraz daukagu putzu eta barreraren limiteak bezala ikur ditzakegu. Eta, bueno, ba, interesantea dugu, ze klasikoki eta kuantikoki bat ez ere aztertzea segertatzen den kasunetan, ze batzutan bai erabiltzen direla eredu horiek aipatu ditugun kasu ba, beste energia potentzen ba, eredu bezala kontsiatzeko. Ba, lehenengo eta ben, gure putzu limite honetan zen olako egitura espero genezakien klasikoki lehenego, bai? Ba, berriro segun eta zein den energia. Gure energia, ba, negatiba bada, orduan printzipioz hemen bakarrik kontuan hartu behar dugu, nola, ba, e, egoera lotuak izango ditugula, e, kontuan hartu behar dugu, nola, energia zinetikoa dala, energia minus, energia potentziala, eta beraz puntu ertzetako alboetan ezin da partikula egon. Partikula bakarrik egon daiteke x berdin 0 puntuan. Eta hortxe e, ba, energia zinetikoa infinitua izango nukeen, hori bai, 0 e, puntu batean. Oran, gauza oso arraro bateratzen zaigu, beraz, klasiko kieru ilertzea zenolako igidura, eskestaukagu hortxe inolako igidura, arrazonagarria den irudia, ze daukagun energia potentziala idealizazioa dugulako. Baina, bueno, daukagu egoera lotu bat izango denuken, hori bai bakarrik, puntu batean kontzentrauta eta arraroa bada ere energia, poten, en, energia zinetikoa eta biadura beraz infinitoa izango denuken. Bueno, eta gero bestaldetik gure energia ba, bada, ordan prinsipioz esparru osoan mugitu egon daiteke, ordan eskerretik eskumarantza ba, joaten bada Orduan bere abidura konstanterekin joango litzateke eta justu puntu honetara iristerakoan abidura infinito eingo litzateke, baina bakri puntu batean ze, hortik ateratzerakoan berriro aurreko abidurarekin aterako litzatekelako. Bueno. Hori da klasiko ki putzuaren limite horretan, bai, beraz negatiboa den diraken deltaren kasuan. Eta positiboa bada zer, bueno, positiboa badugu, orduan berriro honi dagokion e, irudia edo bueno, bestearen aurkakoa izango izango beraz x beren 0 puntuan infinitorantz kasu honetan eta a, e, hemen energia derrigorrez positiboa izan berdu bakarrik Eta zer da hemen espero genezakena? Ba, berriro, eskerretik eskumaren zabadoa, biedora konstantearekin pasatuko litzateke, eta puntu eta iristera orduan hemen e, bere energia potentziala, energia osoa, baina ondia badenez, ezin du gauze zeharkatu, ze puntu horretan energia zinetikoa negatibo egingo litzatekelako. Beraz, errebotatu egingo litzateke, ba, barrera horretara iristerakoan, eta eskerrantza hasieran zeukan, momentuaren modulu berdinarekin, baina zeinu kontrakoarekin. Bueno, bera, hauek dira, nolabait espero esperoitzak egunak, ez? Nor da hemen dagoena, bueno, batzu ja, imaginatzen dut, imagina dezakezuela, ez? Zein den, ze dirudienez, ez, lehenengo aldiz, diraken deltaren e, kontzeptu hau ze erabizuena, pol dirak hori zelako. Eta hemen daukagun argazki hau da pol dirakena. Pol dirakena. Itzelesko fizikaria mia eta bian jaio, eta, bueno, ez horren beste, mia eta laro eta bian hil egin zen. E, Britanian dikoa, Bristolen jaioa, fizikari oso ospetsua, ekarpen handiak egin zituena, eta batez ere ezaguna da nola ez bere elektroiaren ekuazioen gatik, eta hori da e, e ekuazioaren balio kidea baina e, mundu erlatibistarako. Eta hortxe, interesantea bada, ekuazio horretan, ja berez, ateratzen zaigu, espina, elektriaren espina. Eta horrekin batera baita, elektriekin batera, egon behar direla beste antipartikulak direneko beste, beste batzuk, non elektriaren e, zauri berdinak dituenak, baina aurkako e, kargarekin. E, Positroia ditzen dana, izatez bere ekuaziotik, hori predikzio, baino esen, ze bere ekuazioa ateratzen benean, ba, e, zirelako partikulak ezagutzen, eta hortik, ez dakit, iru urtera edo, beste zientzilari ezagun bat, experimentala Andersonek aurkitu zituen e, partikula horiek. Nola ez, berak ere, nobesaria jaso zuen, mila beratzion eta amairuan, eta beste batekin batera, e? beste bat, bakizun orden beste hori, Erwin Schrödinger. Eh? Orduan, bata ekuazio ez erlatibista, mundu kuantikoan daukagun ekuazio erlatibista, eta bestea, pol dirak ekuazio erlatibista garatzeagatik. ba, garatzea